Banana zein zaizki gustatzen? Bueno, Hori bai, egongo da jendea, baina bananak nik uste gehienei gustatzen zaizkigula. Hori bai, jakinin behar dugula, no sartu. Ez da berdina, badakigu jan behar ditugula 6 judan banana horiek, ero aste bat, ero egun batzuk gurekin egon behar dien, borduan, ezagutuko dituzue, banana kanpotik berde aldera badago, azala, berde aldera badago, horrek esan nahi du, barrutik ez dagoela helduta, zuntz pila dauka, azukre gutxi, eta nik lasterketa batzuetan jartze dizkute bananak, holan erdi berdeak. Ikusi pentsatzen duen lehenengo, gero kakaitien zaudenean pasatu ingo zeitu. Ze, hori daukate zuntza, eta persona prebietikoak. Eta gero ja heltzen hasten dienean, bakizu horitzen juten dira, horia dienean izango zen, egoki daudenean, azukre gehiago, zuntz gutxiago, eta jateko goxuak. Gero, hasten dienen honek pinporta beltza, ni gustatu gehien horrela daudenean. Helduta. Ja helduta daudenean. utxik. Utxik ez, helduta. Kolorian, Mari Carmen, ostra, eze naztu nahi. Helduta daudenean, azukrea daukatenean, gozo daudenean. Hoi bai, hori lehen itzaiten egon gara. Hauek, bizikletan juten zanean ibiltzeko hemen, zu etxetik atatzen zaren banana batekin eta jaten duzu azkenean holako banana krema bat ordu batzu ondoren, ez? Hortako hobeto di honek horiskagoa direna, mendira eramateko ere hauek hobea dira. Baina momentun jateko eta hauek izango ziren onak. Eta horiek, kirolarien nik uste dut errezeta, no esango nuke, elikagai onena horiek izango ziela. Eta gero daude oso helduta daudenak, ja beltza aldera, baina barrutik oraindik ondo badaude, batzuk, egia esan nik iluna daudenean, umeak eta gure umeagi eta erakusten dioan, ez da izolan egoten diolan pixkatolan bigunduta eta ondo helduta daudenean. Hori txarra ez dago, testura ezberdina da, baina gozo-gozoa da, nik jaten diet nire umei horiek. Eta horrek nik erabiltzea ditut, hemen nini izan dugu, oso errezeta da, hartu, dauzkadu zuenean oso helduta, holako batidoran, horrelako ontzi batean, zuritu, txikitu, bete goraino, izozgaiura sartu, eta izoztuta duenean, birrindu turmisakin. Hor dago, munduan jandu zuen, banana izozki gozo eta errezena. Eta ez dauka ezer, bakarrik bananak. Oso goxua, probatu zuen hori egiten? Ez.